Ya. Vale. Bueno, gaurko estropada honi eman zaio irteera. Beraz, espero dugu lagun munduko estrobadetzakena 2005 metro izango dituzte egin beharrak. Oye, ahí se pisa la hostia. Badirudi irtera onzat eman dute, eta momentu honetan Hondarribia metro bat 02 aurretik omen da. Joder. ¿Se recordará o peor? Ya, ¿cómo es? Irtera estua da, den arten estropada oso estua hartu omen dute, eta nahiko paretsu omen dira momentu honetan. Bostehun metro egin ondoren, erabaki ezina hemen da bien artean, biak pare-parean. Bai, da katamaran erdin. Katamaran erdin. Deia, gogorra, bien artean, badirudi idatiko ere Hondarribiak motorra atera duela. Metrotara urritzen ari dira, eta badirudi ontzi laurden bat Hondarribia aurretik. No cago. Bosto metroa iristen. Bosto metro faltan dira, beraz, 1000 metro betea dituzte, eta Hondarribia bertxo baita aurretik. Ontzi erdi bat eskaz Hondarribia aurretik. Azken 100 metrotan sartuak dira. Ibaiaren erdiatik igan, biak lehian, Hondarribi pertso bat aurretik, ez da giro gozoa. Hondarribiak Gipuzkoako txapelketa bat bakarra du azken 15 urteetan, Gipuzkoako bigarrena izatea. 2006an irabazi zuen Hondarribiak. Gipuzkoako txapelketa zerta jokatu baino Euskadiko txapelketan irabazten zuentzako emango ziotena tituloa eta nera izan. Gipuzkoakoa estropa berean Hondarribiak irabazi zuen 2006an. Gainontzeko guztiak hori irabazia ditu, eta izango da azken paratan ikusten ditugu Hondarribi izango da Gipuzkoako txapelduna.
izango dugu Gipuzkoako